Kaixo, nerea naiz eta giza gorputzaren inguruan hitz egitera natorkizue. Giza gorputza ondo ezagutzen dugu denok. Ohitua gaude gure gorputza ikusten, bai, iagunero ikusten dugu. Baina lantegi honetan egingo duguna da saiatu ikusten edo deskubritzen nolakoan geran barrutika noria ez dugu lain maiz ikusten, bale? Eta ikusiko dugu zein sistema ta parailuz gauden osatuta, zein organok, adibidez, ikusiko dugu nola Gure aparailu lokomotoreak ba, e, zur ezberdinekin e, eskeletoa osatzen duen eta eskeletoari esker gure gorputza utxi dezakegu eta nola bait ba, mugimendu ere egin dezakegu. Bestalde ere badaukagu sistema zirkulatorioa. Non odolodi ezberdinek gorputz guztia zeharkatzen duten eta odolak zirkulatu, odolak zirkulatu dezake gorputzean banatzeko behar dugun guztia. Baitarik ikusiko dugu zein organoz, zein barne organoz gauden osatuta Bale, nun daukagun bihotza, zertarako balio duen, nola arnasten dugun, eta nola eritzun dugun janaria, ba, energia asko ukitzeko egun guztian aguantatzeko. Bai, guzti hau, eta askoz gehiago, hemen, eureka zientzia museoan, arte.